ikerako freno edo balasten doiketa iterako orduan, normalien bi arazo egoten dira. Zapatak edo takuak desgaztaiten edo gaztaiten jaten diala, eta orduan gero eta urrin hau dauz frenada puntutik. Eta beste bat izaten da, frenaiten dauen bi lebak edo asimetria dakoila, hau da ez diala bisak batera izten, edo bat bestia baino gehiago buelta egiten dela. Orduan, lehenengo arazoa konpontzeko, hau da zapatak desgaztaiten jaten badia eta guk frenu asko zapaldu biagu, inbiako gehiena zan bi zapatak gerturatu. Hortarako, frenuan maneta onduan dau tuerkatxo bat, hori erlojuan orratzen norantzan kontran biratu ezkero, egiten dena da frenoko kabliari tentsio gehiago emun eta era hontara zapatak gerturatu egiten dira. Beraz, desenroskauta, tentsio gehiago zapata gerturatu. Enroskauta, gero eta gehiago enroskau tuerka hori, tentsioak entzensako kabliai eta zapatak zabaldu egiten dira. Hori lehenengo arazoan konponketa. Bigarren arazoan konponketa, leba bakoitzak eukiten dau tornillotxo bat azpikaldean. Tornillo horrek egiten dauena da injarra emun leba horrek barruan dakon muelliari. Hau da, rekuperaiteko, gehiago edo gutxi rekuperaiteko. Tornillo hori estutu egiten bu, leba hori gehiago zabalduko da guk frenua soltatzen duen. Orduan, inbiakuna da bi leban arteko lehia hori ekilibrau. Bi tornillo horrekin jolastuta, bat enroskauta edo bestia enroskauta, edo desenroskauta, lehia hori ekilibrau eta bi lebak batera funtzionau gara.